Txikitatik ama eta amonakin, ez? Igandero amonak etxak jute zinela bazkaltzea eta eguna pasatzea, eta azken sukalden saltxeatzen behakin, haze kuriosia, eta hor lain dezun, ez ditze, eta betire etxian ama esku honeko izan dela sukaldean. Nire etxen etzeon bazkaltzeko nire ama lanian zeon, aita lanian zeon, da eguneron egiten bazkaria. Esate izut hori 13 urtetatik o 14 urtetatik. Nire bai txiki-txikitatik afizioi sukalden aitzeko, saltxeatzen. Da, pixkanaka ikusten duen adina aurra fundare bai, nire jobia zala, baina horta dikatu nahi nula. Eta Madrileko du pixka diferente presentatu, higa batzukin, ogi apur batzukin, eta iko jona ogi apurra, magretan grasa beha erabili zaporia emateko, askotan o batxuria ondatzen zaiela, o txerrian grasa, o gukigoen magreta, bere zaporia pixka potentziatzeko, ogi txikituaki eta grasakin salteatu. Pixka pustitzanen hartuko batian guztu guztia, eta gero grasa guztio pixka garbitzeko, indeuna sagarra pixka moztu, eta lima zukutan sartu. Eta orden honekin goimuna pixka grasa guztio egotikan garbitu. Eta zegollino pixkat, olio pixkatekin txikitu, tengo jona freskore puntu bat emango jo eta tipula gozo tokio ere batera. Sukaldaritzan oinarri ez da aldatzena gaur modan da ona, hemendik 10 urte ez da modan. Orduan hemendik 10 urtea berriro sortu beharko azozer berria ez, baina oinarri hori mantenduko beti. Horreak apolitia momentu ero aldatzen dihoala eta irakasleek ikasin behar duela. Magreta da patoa zebatzean. Bestela, hau petxua normala da, hau da, ez, aurrekalden daukan petxua orduan, patua zehatuta da, ja magreta. Giro polita ez da, baina ikusten nun, lanain behar zen momentun, danak apretatzen zuela la hostia, eta relajatzen jaren piston katxonde piston girona, kamarerakin, baitanakin, ordu, famili bat zen, talde bat. Horrek bai asko ditu, ni frontoien egon nahi zaki esan. Mei igual esan horren gaztea, baina kriston erlazionazionez, lankide guztin artean, laniteko modu bat, transmititu nahi zena, orduan, benetan esperientzio horren positibo bat eukitzek, baita asko laguntzi dizu. Da betek izu gogokin gutezea lan. Oso modan, ikustenik. Bizi modu bat, sukalden benetan sartuta dona, guenenengo esatuna, kanpotikan moda bat. Jabik esatu bezala ez bizi modu bat, azkenen da zuk sentitzezuna, zure filosofia transmititzeko modu bat. Epintatzuna kuadro baten bere gauzak islatzitu bezala, zuk azkenen plateren, ez da, esate beste arte badala, eta zuk nahizuna, zure klientei transmititzea plateran bidez. Denboak, azu, futbolista, ez dakit, derecho, biologia, nahizuna ikasi zezu baino, ez da sukaldaritzan sartu, tio, hola, lehenen gomen esatzu, kauen da, hostia, noa etorri nahu nina. Nire bai iritsi nintzen, que otro loco. Ordute egingatik bai behartit ez, ez bali mazu hartzen bizimodu hau dutzera sukaldaritza, eske imposiblea. Ezinezkoa, egunero ongo zea, egunero, jai bestiak lanai jaunen, bestiak jaiak anezu lanen ongo zea. Hartza sukaldaritza lan bat bezala sentimendu gabe ez, hauin behar dirua lortzeko bakarrik da ez behit beste zer raportatzen utziz ezin duzu, imposibila da dauden egoerakin aurrera ateatzea. Kontu ondan, da gauza bat, modan dauna, toki guztietan sukaldea, revistatan ikustea, adibidez. Dana, ni cupcake, reposteri ez dakitze beste programatea hue pasteleritzana, eta bale, kuriosoa la politia ala, baina gehiagi, saturatzen egia, iritsiko montuaz jendean nazka hartuko joan sukaldaritzai, berriz ez. Eozin kanal jartzezu eta guztia sukaldeak. Moda zeoteaz aparte, guri esate buena eta guri ulertarazte buena igual pixka gure esku daola aldatzea, ez? 80ko hamarkadako sukaldari buioso eta bronka eta beti bezatziala, ez da pixka jerarkikoa oso gainero zen sukaldeoik. Gure esku daola pixka aldatzea, ez? Transmititzen mezuei askotan ez dala benetatzko mezu bat, ez? Eta jendea gehatzea, telebistak transmititzen sukaldari kontzeptu horrekin. Igual ez dala gaur egun oso adaptatuta hau. Berua.
Hombre, nik momentu honetan Euskal sukaldaritza berria, sukaldaritza tradizionala dela. Ez dakit, hortan oinarritu izan, baina nintzen azan mugimendu bat, ez, kulturalki impultso hori eman, baina eske askotan, nola kozina aska. Ja idea pentsatzen lehen osaten, vanguardia existen plater delikatutan, ez daize. Azkenen plater on bat, zu nahizun teknika guztik erabilitatena, ez bali mazu basea... Si no está bueno, no está bueno. Baina, materia garrantzia asko da. Euskal Herriko sukaldaritzan oinarria da kalitatezko materia egitzea. Doiola da, sukaldari batek egin dezakeen bezala gauza ona hobeto egin, okertu, ez? Baina beti oinarria izan behar kalitatezkoa gana. Ez da, zapore ez da. Gauza batetik ona, gauza txar batetik ona. Eta Euskal Herriko sukaldaritzan, eske oinarri da produktua eta ona izatea, ez? Eta zuk izin dezu hemengo platerakin, genero hona gabe. Zer seitun gehatzen zara izkin, nahiz eta teknika honera jarri, genero ez da hona beti gaizki da. Donde no hay mata, no hay patata, sari. Oida, Tal Hore gertuak autolosakoa, baina gu larun bagutzetan da... Animatzea, bera, Tolosa. Tolosakumo merkatua. Goizian goiz, hotza pasatzea. 5 buelta matuzki hau, 6garrena igual bai, da 7garrenean, zein hiosiko dugu ze... Honei ez dakizet, beste lo otro, tal, da, igual... Ez da karazte ilusioan, bai, batek ez eitzu, ez eitzu, eta tratu bat. Eta galetzea goza gainera. Guztua emateu. Merkadutan, ni larun batero juten egin Tolosako, baina praktikatan honen frontoin, astazkenero ordiziko merkatuak jute ginean. Daiten ditu, bi merkatutan erosketak eta ikusi da hitzein, nola zetorren produktua, orduan, loturai da, ezin... Tratu da, prezizkan. Eta egia esan nengo merkatutan, oso genero nabitzare, bai. Orduan, da goza, atolako aukera eukitza, larun batero, Tolosan bertan, tinglaue jun, eta erosi ez, behazuna. Hoi ator da. Batek ikusin behar uste produktu gindaun laren eta hortako garrantzitsuna da bai erlazioa ukitzea hoi emate izunakin, da baita zu gainen egotea. Hostia baldin bagaude, eta urtutein arabera. Behar lanen baldin bau, nik itxoet ondo, da hona janiko, eta al revés. Behar itxe bau, nik janiko ez, baina bi baldin bagaude, ja... Nire amak etxen ez du ezer binen sukaldian nire, baina noiz behin katzeo ze, baina atxeakin egun guztia, hostia. Nire etxen aitak sukaldatzeu, da bila sukalden gaudenen ezin da. O batek agintzu da beak nahi bezala ite dudena, honik agintzen da nire eta bezala ite dudena. Gure etxen bai. Bila jartzera egan sukalden ez. Nahi ditu gozak behar nahi duen bezala. Da bi pertsona gaudenen nola, nik aso aita ozuk itezu, honik itet. Bilak batea ezin dugu esaten hau bola ino, laundu bai, baina... Da malostika, Gero bolaka amonak. Amona beste diga, amona hotxak. Diala, netzako honenak, nire digan bazkaltzeko nire amonan platerak, bi aldetatik amonak dira sukaldari honak baino etxen, aitak. Amona naiz la hostia, iritzu ez amona etxea, bueno, a ver, hau bazkaltzeko indetin ditu, koneju bat, saltza, matxurita patatakin, dio txipili batzuzka, makarri batzuk ditu, eta hor xerrak altreztauta, ez du nahiko tan labian oi asko ere bai, Zaizu, amona, tio, bi ordutan, nahi esplikatu nola indezin hau bi ordutan, tio. Amonan sukaldatzei da, ere ugarria. Nendikan baserria jota ikuste dutenen ere amonai ekonomika gainen, kastuelaz bete eta da pasada. Tontakeri gutxikin eta enetan... Era, garrotia sukaldia, tontakeri gutxi. Ni lehenengo arraizopa jarriko nuke. Hoi nemagatik kizton arraizopa itxezun, eta gero bigarren ez dakiz, ez simplea. Biloia parrian flipatu intzian, itxaskabrare bai, horrekin jokatuko nuke pixkat. Arrai bat parrian ondo indakua. Eta gero torrija bat, olago zoze, Tomatia, ensalada tomatia, gatza eta olioakin. Lehenengo platera hori jarriko nuke. Eta bigarrengoa, bazakit, aia parrian bai asko, baina txuleta bat bai sartagin inda, parrian baino gehiago gustatzen zainei, eta postreak ez ezku gustatzen. Gazta igual. Nik jarriko nuke, nik lehenengo platora ez legoan menestra bat ola. Segun ze urtarotan gauden produktukin dola menestrak gustatzen zaizkit. Bigarrengo jarriko nuke errapeo bat anglikana. Ni nera mona nomenez da beak erakutsiten zela iruditzen zaidala plater bat, benetaikoa. Da postre arroz ezin da